bederatzi urte ditu, Altamira bizi naiz. Jose Maria Uzelai eskolan nabil eta hirugarren mailan nago. Ni amets naiz, 8 urte ditut. Azpen bizi naiz, Jose Maria Uzelaien eskolan nabil, hirugarren mailan nago. Eta guri tokaiazkun taldea narrastiak izan da. Narrastiak animali ovipararoak dira. Arrautzak ez dute inkubatzen. Arrautzak abandonak ez dute. Eta ez dute... Ni oian nahi sortzi uste ditut, Jose Mario Zelai eskola nago eta San Cristobal lehen bizinak. Ni niko nahi sortzi uste ditut, Zelai eskola nabialikazte eta Zuparrieta bizinak. Burito kaiatako egaztiak. Egaztiak animali hori paroak dira. Amaren arrautxetatik jaioten dira, inkubatzen dituzte arrautxak, umeak jaio arte. Egazti guztiek biriken bidez hartzen dute arnaza. Egazti batzuek egan egiten dute eta beste batzuek ez. Adibidez aranak egan egiten dute eta ez. Adibidez ez oztuka. Egaztien moko azertaz zenbikatzen den kontutan azute izan denteke. Botako autoko daude. Arrai jaleak, bedar jaleak, arabi jaleak, intsektu jaleak, eta bebai dekie mokoa, dekie lumak, hankak, eta mokoa. Eta hau izan da gure aurkezpena. Ni Aimar naiz, 9 urte dekot, Busturian bizi naiz, hirugarren, Jose Maria eskola nago, hirugarren mailan nago, ikasten dut. Ni Aitzean 8 urte ditut, Jose Maria eskola ikasten dut, hirugarren mailan nago eta ikasten dut. Bonite paraztun, tokaiazkun agarra. Arrainak animali ovipararoak dira. Arrautza ugari erruten dituzte uretan, baina ez dira duetan ez arrautza zentzat ez kumbea zentzat, behin jaiotzen diren. Kanpoko eskeletoa dute. Hori dela eta
hainbat taldetan zinkatzen dira, entxektuak, arabindak, lustrakiak, mediapoloak, antena eta hanka dituzte. Moluskuak dira ornogabeen artean bigarren taldetik ugariena. Moluskuak gorputz biguna dute eta batzuek maskorra dute. Eta hau izan da gure aurkezpena. Zortzi hanka dituzte, antenarik ez, eta hori maskor. Azkerrik asko eta batzik. Nikanen naiz, zortzi urte ditut, irugarren maila nago. Uzer, lai eskola nabi. Ni egian naiz, zortzi urte ditut, San Cristobal Bortuzian bizi naiz. Eta uzelai eskolan ikasten dabe, hirugarren maila. Burito kala eskuru bastuna, bastuna jaiotzen direnen aberen titia hartzen dute, direktara dure, amaren zaudete jaiotzen dira, largu azkal ere zizkarita dute. Dintik enbidez almazten dute, izatza, laguan kadenatzen, edo guan dituzte, adin bidez, izatza joiak dauka, egatza bizurriak dauka. Egoan, zago zara dauka, ugaztu nena oso talde zabala da. Hemen ditugu adarrak, hemen ditugu pipiak, hemen ditugu batzak, hemen ditugu laguakak, hemen ditugu berriak, eta goa. Zapaburu jaiotzen dira nautxetatik. Iru, aztean atzeko hankak atzeko dizkie. Lau, ondoren izatxa txekitu eta aurreko kak agertzen zizkie. Bost, azkenek izatxa galtzen dute eta irren heldur bihurtzen dira. Lugazar biluzia. Lau hanka izatxa Isatik ez. Eta hau izan da gure aurkezpena.